Kaixo, ikusle, entzule eta antzerkizale guztiok. Euskal Herriko antzerkizale elkartetik gatozkizue, EASEtik. Eta euskarazko antzerkia bultzatu nahi dugu gaur. Bizkaia irratira, etorri gara, zuekin une atsegin bat igarotzeko asmotan. Urteak dira antzerkian ez dela irakurketa dramatizaturik burutzen. Eta urteak esatean urte asko, esan nahi dugu. Garai batean, oain 75-80 urte gutxiora bera, lehenengo euskal irrat saioak sortu zirenean, orduan jendea tabernetan biltzen zen, etxean irratirik ez eta irakurketa dramatizatu haiek entzuteko. Ohitura haiek berreskuratu asmoz, berreskuratu edo gutxienez gogoratu asmoz, etorri gera gaur hona. Eta bi bakarrizketa, labur, zuei eskainiko dizkizuegu. Bata, gerra aurrean idatzitakoa, Eusebio Erkiagak eta antzerti jaian izanaz izenburupean idatzitakoa. Bestea berriz, Maria Dolores Agirrek Gerrondoan idatzitakoa. Aukeraren maukera, azkenean okerra. Irakurketa lanetan bi aktore ezagun eta jaio izango ditugu. Kepa Errasti batetik eta Maite Arrese bestetik. Hauei laguntzen eta zuzendaritza lanetan Julia Marin izango da. Hauek guztiak esan ondoren, beraiei emango dietitza. Eta entzule, sutondoan edo taberna zulotan egin ohi zuten bezala, gozatu zuek ere gaur, zaudeten lekuan egonda ere, irakurketa dramatizatu hontaz. Eskerrik asko. Maria Dolores Agirre, Erresilen jaioa, 1903an. 14 urte bete zituenean Donostiara jo zuen maistra ikasketak egitera, eta Gipuzkoako hiriburuan egin zuen abia betiko. Donostian hiltzen, 1997an. Garaiko giro abertzalean murgildurik, euskara irakasten, irratian eta antzerkigintzan jardun zuen, joan den mendearen erdialderaz gero 90 urtetik gora izan arte. Euskaltzaina ere izan zen, haren euskara herrikoia zen oso, jatorra eta aberatsa. Antzerkigintzan Donostiako udalaren euskal hizkera eta hiztunde izeneko deklamazio eskolan jardun zuen. Hasiera batean Toribio Altzagaren ikasle eta laguntzaile. Ta hura hiltzenean Maria Doloresek segitu zion lanari, erretiratu zen arte. Eskolartan garaiko euskal antzerki idazle preziatuenen lanak zuzendu eta antzestu zituen. Bestalde, euskarara egokitu eta antzokietara eraman zituen salaketa, itxaropen eta elkartasun mezua ekartzezaketen kanpoko autoreen lanak. Idatzi antzezlan bakarra idatzi zuen, hain zuzen ere segidan eskainiko dizueguna. Aukeraren maukeran, azkenian okerra, izenekoa. Obra honekin Maria Dolores Agirrek lehen saria eskuratu zuen 1949ko Santo Tomas jaietako antzerki sariketan, Azpeitiko nekazari elkarteak antolatua. Hauxen da atarramentua eta buru haustia. Ez da gure etxian giro oraingo aldian. Neskame berria behar, eta ezin inun aurkitu alako egokirik. Egokirik, izan egin behar. Ba aldago ba. Ara, eta juzko bat azaltzen danerako, 11 itxuragabeko ikusi behar dituzu. Ta txantxetan galdetu honelako bati. Zuk, zertan dakizu?
azkar asko erantzungo dizu. Nik, Danian? Ara, Danian ez dakit jakingo duten, baina apaintzen horretan dira mutilak. Danak beren permanente eta guzti. Eurile bada, plexiglazko zira hoietakoa. Aizea bada burukua. Behar bada bere amari etzioten utziko jator, buruko eta guzti ibiltzen. Ta lotxatu ingo ziran. Ta bain, berak, besteak okozpean lotutako burukoa daramakitela. Ta baita nik ere. Entzungo zuten behin esaera zarrau. Gorostian gorosti, eta donostian donosti. Ta anziatzik, beren bizitza osoan Parisen bizi baldin balira bezalaxe. Eskuetako azkazalak gorrituta. Gutxiena uste duzunean, baita oinetakoak ere. Horrelako parregarrikeririk. Espain, Betondo, Topolino eta gainontzekoak utzi ditzan alde batera, nire honetik ateratzen hauteta. Lan askotxo sortzen zaigu etxean. Eta behar ba, neskamea. Senarra sendagilea izake eta ate irikitzea dala, aurrak dirala eta bar, badago zer egina. Hastian, 2 edo 3 neska saltzen zaizkigu, eta bata baino bestia areagoa. Bomba atomikak burua ustia ematen duala, jendia izututa daukala. Neskame aukeran jarrikan ituzke. Gero, etxekoakin, nor burutu. Otordura biltzen diran bakoitzian, zirika. Batek, oindik ez aldegu aukeratu? Bestiak, ez da aukeratuko ere. Atzo etorri zan hilerro uratzen ba oso itxuragabia, baina hirugarrenak. Oindik ez da jaio gure etxeko Andrea seko duanik. Azkenerako asarreazten didate eta erantzuten diet. Jaio, ez da jaio kore oingo itxuraz. Gure ama zana gaxuak. Oaingo neskamen jendia ikusiko baldin balu, berriro, hile egingo litzeke. Alare, noizian behin, banen-baneko batzuek badira. Ezkondu nintzanetik oain arte izan deguna, bat. 15 urte bete dizkigu piak etxian. 15 tala haina. Ura zan mirabe aura. Nere herritarra bera. Berez behar bilabonakoa. Jaioterrira. Nere ama ikustera joan nintzen batian, begia botanio. Ta baita asmature. Gazte-gaztea torre zitzaigon. Eskuetan zekarren euritakoa bera baino ere melarragoa. Baina baineska zintzota jaiua. Oitziak eman zizkion lanak ezik. Txori bakoitzari eder bere kabila. Baina maitekiro hartu genuen alabatzat bezala, berari garo usaiak allegin etzion eta danok pakederrean bizi izan ginen. Gure aurrak urasi izan zuten ama bigarrena. Oain, monja joan zaigu, tarraizkero da bizkigu istiluak. Nik dana berdinak ziralakoan, hartu den lehenengo azaldu zitzaiguna. Ta hangoiko maitia, zertzan nura, lotxagabia, alperra, lagia. Etxia zehar ustu etziunian, pozik. Zginen asarre, bialdu genuen nian. Herri txikitako apaizak, jakiten dutela, neskatxa zintzoen berrita, erdoiztara joaten danari, arren baino arren, bat azkar biali zeigula esan genion. Ta egun gutxi barru, hemen datorkigu beste neskame berria. Gure Praskantoni. Tundu xamarra, bai. Baina honen nien itxuraz kontrako izango zala, egin dugu tratua. Gajua. Behin ere baserritik atera gabia. Harentzat danak ziren harrigarri. Itxasua ikusi zuanean, ura bildurra. Radioa entzun zuanean zesarik ez? Eta urrutu izkinez deitzen zuten bakoitzian, gure etxian izaten ziren istiluak. Hartu itzeiteko tresna eskutan, belarrondoan jarri behartzuan abuan jarri, eta noizko adierazi ezer. Horratik ere, noiz baitian erakutsi diogu erabiltzen. Eta hitz egiten ari zan batian, dana sarretuta honela dio. Nere batik jardun diteke txintxarria. Nik ez dut gehiago urrutizkinik eskuetan hartuko. Zer gertatzen da ba, Praskantoni? Zereko zea, hile hartzeko asmoa batean batek bidea hilila botorre esan dit.
Baita nik azkarraso isildu erazire. Ze uste ote du? Hala esan diot. Zer dotorre eta doktore ondo gero. Hemen, Gaztelumendi sendagilea bizi da. Eta kras, eten diot eta kitxo. Baina, emakumia, ez aldakizu ba, sendagileari batzuek doktor deitzen ditela. Ez, enekien, meikoa esaten zaiola bai, baina doktore ez. Hori ez izena izango da. Dana dala, ez da ni berriz tresna hori eskuetan hartuko, ez da berariz ere. Eta hori esanaz, juntzan lasai asko gure Praskantoni sugalderantz. Haida, gure neskatxa pixkana zerbait ikasten. Bihotzonaren jabe da, eta hori sedaski. Alare, noizean baina ateraldi zugarriak baditu. Eraineu, bazkaldarra genitun eta esan nion. Aizazu, bisigua maira ekarri aurretik, fuentean jartzen dezunean, belarrondo tabuan, perregil preskoa jarri behar diozu. Bazebilen, gure neskatxa, aruntz eta onuntz, jana ekartzen eta bisiguari txanda etorri zitzaionean, hor dator gure Praskantoni, bere abuan eta belarrietan perregil mordoska zitula. Maikuak urala ikusi zutenian, hasten dira algaraz, asartzen da gure neska, hartzen du pardela eta ura bazi hola bere jaiotetxera. Etzala Donostiaren zategin eta bar. Horratik ere, danon artean, gelditu hasi genuen eta ala dio. Enaiz ni gehiago maira azalduko. Ez dut inork nire bizkarparrerik egingo. Arkibezate jana, maira norke aman. Honetxek ederki adarra jodigu, eta bere bostetik ez du inork aterako. Gauzak, poliki ikasten ari zan garaian, dana ondatu gaitu. Horren ederki eramaten zuen maira basosnia, behatza ondila barrura sartu gabe, etorri berrian egiten zuen bezala. Baina etzan gelditzen, txontaz irudila hau zabalik. Ta alare, hori jangela eraman azteko, iriparia beharko da. Hauxen dan lana, bigarren neskame behar gera, lenguari laguntzeko. Joktonea, patxara hundiko gizona izan amentzan. Galduko zitzaion, oaingo neskameakin bizi izan behar baldin balu. Nor burutu? Ez dira txarrak, bat bere honetik aterazteko alajaina. Ointxen, asperra indanago. Gogaituta naukate. Baserrietatik datozenakin gaitza erdi. Baina herria hundi usaia duten hoiekin, nor burutu? Astian egun bat, aske behar dutela. Urtean 15 oporketak. Eta gainera, berari ondo deritzaienean. 8 egunetik behin, pelukerira juten uzteko. Noiz nahi agin ateratzailearen gana. Ara, rotxilen diruak ez dira berriz aski hoien soldata osatzeko. Antxinan, honeko alaba baten dotia omentzan nenduko bat eta mandua. Oain, neskamea mantentzeko ez dezu nahikoa. Ez behintzat, gaur goizen gure etxera azaldu zaigun honentzat. Ez horixe. Baina, neuk ere, beltza bota diot. Etxera sartu orduko, ia egun honik emateko astirik gabe ekiten dio. Hemengo etxeko Andrearekin hitz egin nahi nuke? Ba, aurrean daukazu.